Kaixo lagunok, gaurko honetan Piu Piu izeneko karta jolasa aurkeztu gora dutzuet. Piu Piu jolasa, 5 urtetik aurrerako 2 eta 5 jokalarien artean jolasteko modukoa da. Jolasian hasi aurretik, kaja zabaldu eta karta guztiak aterako ditugu. Piu Piu jolasa, lehen esan duten moduan, karta jolas bada, eta 2 motatako kartak ditugu. Alde batetik edukiko genituzke karta arruntak, gero erakutziko dut ze marrazki edo ze ikur dakarrien, eta beste alde batetik baduko, elementu importante bat diela, arrautzak. Arrautza honek alde batetik arrautzak die, eta beste aldetik die txikiak. Piu Piu jolasian, helburua izango da norbera izatea lelena, 3 txita lortzen dituenak, bai? 3 txita eskuratzen dituen lehenengoko jokalari hori izango da irabazlea. Karta jolas bada, txandaka jolasten da, eta, estrategia jolas bada. Jokalari bakoitza saiatu beharko da hori, txitak lortzen, baina zer gertatzen da, txitak eskuratzeko lehenengo arrautzak eskuratu behar diela. Eta horretarako, karta kopuru edo karta jakin bat beharko da. Ontsa esplikoko dutzuen, ze kartakin eskuratzen den arrautza eta ze kartakin eskuratzen den txita. Baina kontuz, ze oilarrak eta aserixak bihurri samarrak die eta horretxe biltzen die arrautzen peskizan. Jokalari batek bere eskuetan, bere txanda danean baldin badauko, aloro, oio bat, oilar bat eta afixa bat, guzti honek deskartau ingo ditugu eta honengatik trukatuko dago edo eta eskuratuko dago arrautza bat eta hau bere aurrekaldean ipiniko dago. Garrantzitsua, beti jokalari bakoitzak bere txanda bukatzen denean 4 karta uki beharko ditu eskutan, bai? Ordan, deskartetan dagoen beste karta hartu beharko dago bere eskuaten. Noiz bihurtuko da arrautza bat txita? Horretarako behar duguna da 2 oio karta, bai? 2 oio karta eskuratzen ditugunean, aldatu halko ditugu edo deskarta balko ditugu eta bihurtuko dugu gure arrautza txita. Buelta emon eta hori gure aurrekaldean ipiniko dugu. Lehen esan dutzuet, aserixa eta oilarra horri biltzen dela peskizan, bai? Zer gertatuko da jokalari batek arrautzia daukon beste jokalari batei aserixa erakusten baldin motat, bai? Pentsa nik beste jokalari batei aserixa erakuste dota berak arrautzia daukolako. Aserixek lapurtu aldotza arrautza. Bale? Hori bai, lapurtu aldi arrautza, baina txitak ezin die lapurtu. Hori bai, neri aserixa erakusten baldin baduztie eta nik 2 oilar erakusten baldin badutzen, 2 oilarrek aserixei aurre egiten dutzie eta kasu horretan ezingo da arrautza lapurtu. Jirabira honetan aserixa erakutzi, oilarrak erakutzi, beti erakusten dien kartak deskartien multzuen itxiko die eta galdutzat emungo di ordan beti barriro akordau. Eskuetan 4 karta ukitzeko, erakutzi edo falta eskuen beste karta uki beharko dugu. Zer gertatzen da multzua agortzen baldin bat ondio jolas hasta bukatu. Deskartien karta barriro nahaztu eta barriro buruz bere peniko dugu multzo bat bezala. Hauxe da jolasa. Jolas bizi bat. Esango nuke pixkat piu piu ez baina pillu edo pillo samarra badala eta oso bizia. Karta jolas aliek baldin basarie, apuntu, piu piu. Gaurko bideoa gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.